eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Arratsaldeon, administrazio auzitegiak hurrengo astean adieraziko du seazkako ikasleek azterketak euskaraz pasa ditzaketen ala ez. Seazkak Frantziako Hezkuntza Ministerioaren kontra ezarritako salaketa gaur aztertu dute Pauen, presazko auzian. 2019an izendutako hitzarmena ez betetzea leporatu dio ikastolen elkarteak. Hien argumentuak onartezinak dira, alde batetik arraiten dute Euskararen erakunde publikoa ez dela egokia halako hitzarmen bat egiteko, beraz zertan ari gara. Euskararen erakunde publikoa osatzen dute estatuak, akitaniak, departamenduak eta Euskal Elkargoak, eta orain Hezkuntza Ministerioak dio ez dela legitimoa halako hitzarmen bat egiteko, azken finean egitura publiko guztiak ordezkatzen dituen erakunde bat. Erakunde publikoa, Euskararen erakunde publikoa ez da gai hizkuntza politika publiko bat egiteko. Hori da, gaur egun hezkuntza ministroak edo errektoresak eramaten duen diskurtsoa. Beraz, espero dezagun epaileak kontutan hartuko dela egitura publikoek politika publikoak egiten aldituztela eta Euskararen erakunde publikoak bere zentzu osoa duela holako hitzarmen bat izenpetuz seaskarekin. Bestela erranahiko luke izenbetzen ditugun hitzarmenek ez dutela inolako ondoriorik. Presazko erabaki bat galde egiten dugu epaileari eta beraz behineko erabakia izanen da eta esperantzak baditugu. Chris Brunt, Siemens Energiko kontseilari ordezkariak argibide gutxi eman eta galdera asko piztu ditu gaur goizean egindako agerraldi batean. Atzo iragarri zuen ofizialki Siemens Gamesetik falta zaion zatia erosteko eskaintza publikoa egiteko asmoa. Albisteak nola ez kezka eragin du langileen artean. Sindikatuek gainera informazio eza salatu dute. Badirudi ohitura dela enpresa honetan horrelako mezuak egia esan konkretuki orain ez dago ez, baina claro, jende guztiara ari da hitz egiten zein eragin edukiko duen opaz lanean, lanpostuetan. Eta iruditzen zaigu lotsagarria horrelako informazio bat prensa bidez plantillari jakitera ematea, ez? Iruditzen zaigu lotsagarria eta adierazten du zer nolako mespretsua duen enpresa honek bai plantillarekiko eta bai bere ordezkariekiko. Baina, momentuz ez dugu erantzunik izan eta batez ere ez dugu eduki bilera formalik, ez? Hemen guztia bada gure harremana orain komunikabideen bitartez izan. Espainiako errege emeritua Zarzola Jauregira itzuli da gaur. 2 urteen ondoren Felipe erregearekin eta familiako beste kide batzuekin batzartzeko. Nola ez arrabotza sortu du bidaiak Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua. Beste azalpen batzu falta zaizkigu, zaigu interesatzen horren beste bitxikeriak edo zertan dabilen bere erregatetan eta bere gauzetan eta jakin nahiko genukena da beste gauza batzuk benetan kezkagarriak direnak eta jakin izan ditugunak aspalditik bere doaitzak eman dituenak 75 milioiko diruak, ez dakite haziendarekin dituen arazoak, nola dagoen bere egoera beste eskakizun judizial batzuk edo eramaten ari direnak Europako beste estatu batzutan, hau da jakin nahiko genukena eta ez nola bere temporal librea pasatzen duen. Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusiarekin ere konexioa egin dugu eguerdian eta ondoko balorazioa egin du aferaz. Nire ustez, Juan Carlosen etorreria uste dugu nahiko sakarra dela eta bestaldetik etortzekoa bazen barkamenak edo azalpenak emoteko izan beharko litzateke, ezta? Espainiatik pasiatzeko eta bere burua zuritzeko, ezta? Nik uste pendiente dakala azalpenak emotia eta horren arabera uste oso importanti izango zala bidaia aprobetxatxia
gauza asko argitzeko eta aldeneinean ere beharrezkoa litzateke ere barkamenak eskatzia. Gure ustez gardentasuna oso beharrezkoa da halako instituzioetan eta esatia dakagu berak bere instituzioan edo bere karguaren arabera aprobetxamendu pertsonal bat eduki duela eta hori onartezina da. Beraz, barkamenak eta azalpenak emoteko izan beharko litzateke bideia. Jaietan, emakumeen aurkako indarkeria prebenitzeko gidaliburu bat jarriko da udalen eskura. Lakuan aurkeztu dute ekimena eta bertan izan da Amaikako lantaldea. Uda heltzear dago eta honekin batera jaiak. Emakundek egina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko Foru Aldundiekin eta Eudelekin lankidetzan, jaietan emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzeko tokiko prozesuak sustatzeko gida aurkeztu da. Ez dago aitzakirarik eta jaiak ezin dira aitzakia izan emakumeok jarrera sexistak jasateko. Emakumeok jaiak askatasunez ospatzeko eskubidea dugu. Eta hau bermatzeko jarrera aktibo bat behar dugu gizarte osoarena, erasoen kontra eta berdintasunaren eta errespetuan oinarritatuko harreman alde. Udalen artean banatuko den gida, jaietan emakumeen aurkako eraso matxistak prebenitzeko herrietan egiten ari diren lana indartzea du xede, berdintasuna eta errespetua ardatz direlarik. Uda berezi honen aurrean egoerak larritzen du, izan ere oraindik emakumeak jai giroan ez dira behar beste seguru sentitzen. Pentsatzen dut tamalez, beti bezain txarra izango dela, edo ez dakite azkeneko datuen arabera bai ikusten dela, edo zein jai, herritako jaiak hasi direla orain, eta datuak ez direla bat ere onak, eraso homofoboak ere igo dira izugarri pila, eta bastante larrituan nago egoerarekin, ez? Azkenaldian bai agertu da iragarkietan gero eta eraso gehiago dela batez ere hemen Gasteizen eta pizka bat kaletik agian ateratzea bakarrik gauean batez ere beldurra, baina goizez ere bizi ditut horrelako erasoak. Cuando salimos de fiesta, por ejemplo, yo intento no volver nunca sola a casa y así, porque sí que cuando vuelves sola parece que ya si tienes a alguien detrás ya piensas como que te va a hacer algo así y siempre vas como con el miedo de que te va a pasar algo. Eraso matxistak identifikatzeko eta prebenitzeko, eraso baten biktimei arreta emateko eta eraso bati erantzun publikoa antolatzeko jarraibideak emateaz gain, erantzkin bat du, bereziki ostalaritza sektoreari eta txosnei zuzendua. Ekainaren 5ean Gasteizen emakumeren lasterketa ospatuko da eta gaur izan da haren aurkezpena Gasteizen. Aurten 5.000 metroko ibilbidea prestatu da minbizi duten emakumei ahotsa eta ikusgarritasuna emateko helburuarekin. Esta edición vuelve a ser muy especial porque volvemos a nuestros orígenes con un mejor recorrido, con mayor participación, que se ha vuelto a incrementar la participación de la mujer en este tipo de eventos y una carrera que vuelve a ser totalmente solidaria en un circuito de 8 carreras por 8 ciudades y Vitoria junto a Madrid una de las pioneras de ello. Epaiketaren bezperan, Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan dute. Hala ere, Alkontzako lantegiko grebalariek salatu dutenez, hiritarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez, bitartekaria den Norgestion izan da. Horrez gain labeko ordezkarien ustez, biharko epaiketa bertan bera geltuko da. Epaiketaren bezperan, Alkontzako enpresa batzordeak, zuzendaritzak eta Jaurlaritzako industria zuzendariak bilera izan dute. Hala ere, Alkontza lantegiko grebalariek salatu dutenez, hiritarko zuzendaritza ez da bertaratu, eta bere ordez bitartekaria den Norgestion izan da. Horrez gain, labeko kideek azaldu dutenez, Alkontzako zuzendaritzaren hitzetan lan erregulazioa, hau da, 25 kaleatuen erabakia irmoa da. Horregatik, akordiorik ez denez egon, epaitekien soluzioren zain daude. Izatez, maiatzaren 24an, Alkontzako 25 kaleatuen epaiketa da. Hala ere, labeko kideek adierazi dutenez,
eurei zoilik heldu zaie jakinarazpena, eta aldiz, labek eta komisiones obrerasek ez dute ezer jaso. Horrela, labeko ordezkarien ustez, epaiketa bertan bera geldituko da. Greba mugagabean jarraitzen dute Alkontzako langileek eta ostiralean esaterako manifestazio jendetzua egin zuten Berangon enpleguaren defentsan eta Alkontzako etorkizunaren alde. Bertan, besteak beste, Alkontzako lan gatazkan implikazioa eskatu zioten Eusko Jaurlaritzari. Irizarrek Alkontzako langilerekiko erakusten ari den mespretxua eta erakundetatik daukagun isiltasuna salatzera. Onartezina da Alkontzan bizitzen ari den garena. Onartezina da herri honetako langileak jasotzen dugun eraso etengabeak. Irizarri gainera industria plana exigitu zioten. Seguimos sin tener noticias de Irizar. Exigimos a Irizar que se siente con nosotros para buscar una solución que no puede pasar por la destrucción de empleo y que entregue un plan industrial que garantice el futuro de Alkontza. Herritarren babesa eskertu zuten Alkontzako langileek, baita bidelagun izan zituzten langileak, Tubacex, Novaltia, Zuloaga eta PCBkoak tarteko. Ezinbestekoa da egunero jendeak erakusten digun hurbiltasuna eta eman diezagun laguntza. Irizar Mobilitiko langileen langatazka konponduta euren erresistentzia utza eman zieten Alkontzakoei. Espero deu, gure borroka bezala, beraienak ebai, helburue lortzea. Gazteen Euskal Behatokiak burututako inkesta baten emaitzen arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteen 78%, larrialdi klimatikoan gaudela uste dute. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako gazte gehienen iritziz, egungo egoerak larrialdi klimatikokoa da, eta nagusiki amorrua eta sumina eragiten diete klimaldaketaren gainean pentsatzeak. 40% uste du klimaldaketaren aurkako borrokak lehentasunezko izan beharko lukeela Euskal Autonomia Erkidegoan. Gazteen Euskal Behatokiak argitaratu duen klimaldaketa, energia trantsizio eta garapen jasangarrirako helburuak inkestak jasotzen ditu datuok. EAEko 15 eta 30 urte bitarteko gaztei egin zitzaien inkesta. Gazte kolektibo horren iritziz aurrerapen zientifikoek ezingo diote klimaldaketari aurre egin, guk bizi estilo aldatzen ez badugu. Gazteen ustez egungo eredu ekonomikoa eta kontsumo ohiturak aldatu behar dira. Era berean gazte gehienek izan dute trantsizio energetikoaren eta Europako itun berdearen berri. Baina gehienek ez dute uste posible denik itun horren helburu nagusietako bat betetzea. Alegia 2050erako berotegi efektuko gasen zero emisio garbi lortzea. Klima larrialdiaren arira Goan Earth aldizkarian argitaratutako ikerketa berri bateko hartarazi duenez, klima aldaketaren ondoriozko ingurumen temperaturen igoerak eragin negatiboa du gizakien loan, urtean atseden orduak murriztuz. Hala ere funtsezko giza jardueretan ere eragin handia izan dezake, ongizaterako funtsezkoak diren jokabide emaitza psikologikoak eta fisiologikoak barne. Ikertzaileen arabera bere aurkekuntzek iradokitzen dute 2089 urterako temperatura suboptimuek urtean 50 eta 58 ordu hartan igatu dezaketela pertsona bakoitzeko. Gainera uste dute temperaturak logaleran duen eragina nabarmen handiagoa dela diru sarrera txikienak dituzten herrialdeetako egoiliarrentzat, baita adineko helduentzat eta emakumentzat ere. Nazioarteari dagokionez, Vladimir Zizamir Ukrainan gerra krimenengatik auzipetutako lehen soldadu errusiarra izan da. Soldaduari biziarteko kartzela zigorri ezarri diote zibil bat hiltzeagatik. И раскаивается, да, А наша команда не была команда. Да. А я признаю вину. А я понимаю то, что вы не сможете меня простить. Я прошу прощения за все, что я делаю. А наша команда не была команда. Мы положились в составе колонны. А что будет там дальше, я не знаю. Ну, просто я мозок Besterik ez guraldetik eta gogoratu une oro aurkituko gaitu zuela zuzenean ala nahieran amaika.eus atarian. Ondo izan!
egunero legez, eguneko elkarrizketare atea